esan didate hor txien batzuk, lagun batzuk. Bai? Bortxe zakuarekin dabiltz danak. Etxean ere bai, Gora, bera, zakua ia noiz, eta zein da eguna, eta gaur da. Gaur da. Iritsiko da, eta... Gaur da. Gaur? Gaur. Ez da iritsiko da, gaur da. Zakua banatu behar dugu Miluzen. Zergatik? Gaur da. Bola bat dakotelako eta gaur dalako. Ez galdu, datozela gure lehiakideak! Benetan? Oso. Lander Xavier, Leire Kajalin, Maider Arkaiz. Iaskiren botere, garrik esan dute orduan? Azken aldian pentsaten nabil eta botereak ditut. Lander Xavier, ez dut egin publiko, bestela emoten dau, iaze pasaten da, baina zina ja, experimentatzen eta nire bolak esaten du gaur dela. Gaur, ondo, gozan, bai. Pentsa? Esan nork. Gaur banatu behar dela. Ba, gutxinez. Ondo? Bolak zer dio? Baita. Gaur izan leikela. Bestak beste, lehengusuen afarirako dirua behar dugulako. Lander eta Xavier hori ere eskutuan izan duten neure boterien moduen, bai, ja egin dugu publiko. Sekretu bat zan, baina, bueno, ja... Hori da, ja publiko eginda dau, eta ja badakigu lehengusuen afarirako dirua behar dutela. Bosgarren zaioa, biologoa eta medikua, ze moduz, Lander? Ondo, gustoa. Oso ondo, 250 puntu. Euro, barkatu. Euro puntu, nahi dut. Euro puntu. Zena dizu, puntuak edo euroak? Eurako, euro. Bai, ez da. 250 euro. Bai, momentu Xavier, hau zeuentzat. Ondo. Zeuentzat? Lehengusuen arti mehametzeko? 250 zeuentzat. Oaingo zuretzat. Bai, hori da. Badago Lander beste lehengusurik zausarrekin eta tematuta dabilenik edo? Ez. Bakarra zara? Bai. Biologoa, medikua, zer gehiago, lehengusuen artean? Denetarik. Bai. Bai. Jende ona. Bai. Jazarete pixat goi mailako familia, estatusa duena. Golfera joaten gara iganetan. Aztegunetan, bai. Baita ere, hori hobea da, Miluzeko veteranoak gara, ikusten da mentalidade. Ongi etorri! Eskerrik asko. Leire eta Gatxaren gurean, Gabon, ondo? Ongi. Oraindik ere, hauan urrez zaporea daukagula, ez da? Urrezko badera asmatu da? Guainik ez din sinetxi. Zerotik 1000 eurora pasa gara? Eta proportzio txarra, Ez. Zuek ere otordutxo bat egin gote zenuketen edo? Jaula zakura pasatzen garen. Hortarako oinarria badaukagu, Bai. Eta aurrera segin nahi. 3 saio momentuz, esan bezala gure zubietatarrak. Ez dakit tabua den, eta hau, akaso aurretik zuekin eren zehatu behar nuen, baina iturengoekin eta ondo? Ongi. Bai, ez da? Bai, Ez da kanpotik dioten bezain besteko polemikarik eta... Esaterako... Relaziona dugu. Zuek irabazitako diruaren erdia iturengoi eman behar zaiela, arazorik ez. Hombre, boti irabazten badugu, igual bai. Erdia bai? Erdia, ez dakit ondo, ituren arrok. Puixka bat, erdia, ez. Pero egin etxean horrela, eta gaur da, gainera, Pues a ver. Ia zuek irabazten duzu? A ver, hala den. Ia hor bada, Maider Arkaitz, pentsa. Joa, iritsi, Ongi etorri, Maider nondik? Eskerrik asko, ni Laudiotik. Arkaitz, zu? Ni Mendarotik. Eta pisukide izari, Hori da, bai, Pisukide non? Gazteizen bizi gara. Ikasten, zailtzelako bertan, Bai. Maider zuk ze ikastezu? Biok ikasten dugu itzulpen gintza. Zazen moduz duen, Arkaitz? Oso, ondo. Penatan amaitzeko. Maitzear! Bai, azken urtea ja, bai. Orduen, Gasteizko urtieko oso ondo du ez, orduen. Seinale hori. Ikasketak asko gustatu zaizizuelako edo... Bueno, dana, Bai, apur bat. Gazteizko bizitza oso ondo dago. Vale. Ikasle Ikasketak ere bai. Bai. Ikasketak ere bai. Lagunekin egoten sale bizok kontzertu, sale irakurketa, sale Maider Arkaitz, bai? Bai, gustatzen dugu. Olako planak egitea, elkarrekin. Alde hortatik nahiko kompatibrea gara. Diru zale? Bai. Ondo, eta nor etorri zan? Miluzera aurretik. Nahiko historia dakago honekin, etorri zan, lehenengo edizioa etorri zan nere ama, gero bigarren ediziontara ere etorri zan nere ama berriz, eta gero... Lehiatu zen, gure beste pisukidearen kontra, lau gara, eta bietako baten kontra lehiatu zen. Eta oier gure beste klasekide batekin ere, orduan. Gauza nahaztu dire. Musikloa iztera. Hau ja orduen drama familiar. Etorri behar zineten. Bai, apresimentuta ziero. Justizia egitera, ez da? Bai. Baia, zelan pelikula zelan amaitzen dan, eta ez dizuet erakutsiko, nire bolie, hor daur, zutan, ia gaur gertatzen dan, ez galdu inok, Nik hemen daugat zakua. Bai. Bai. Jokoan. 99.000 eta 50 euro. Guatxo! 99.000 eta datuaren berri eman da, Lander eta Xavier zerbait komentatzen. Bai, honekin makil berriak erosiko ditugu. Rosa baizeak ere gombiatuko ditugula. Bai, ez da? Bai. Eta publikoa? Publikoko batzuk, bai. Mutrikuko institutotik eta Ibarratik denetik.
Nasketa. Ondo. Gogotxu etorri zarie? Oh. Ba, ikusta, ondo, ederto. Lander Xavier, gogotxu etorri zarie? Baita. Bai, noski. Puntuak biltzen hasteko arrasto-zarrasto. Lehenengo arrastoa. Gazta baten antza izan dezake. Ilargia. Ondo? Mantekilla. Adibidez. Urpila. Egarri da beti. Paso. Paso. Ondarra. Bota bintzat, hori ondo dago. Komunean egon ohi da gehienetan. Komuneko papera. Esponja. Oso ondo. Kain! Oso ondo. Lauro, ikuntu! Lehenbizikoan paso eta horrengan asmatu. Erto. Leire Katxalin, bazeuek hasi, bigarren taula hau estreinatzen, eta lehenengo arrastoak dio, botilan zein alkandoran aurkituko duzu. Alkola. Lepoa. Zer hau? Lehenbiziko arrastoan, 1 puntu! Maider Arkaitz, zer da hau? Ez tekit, igual... Nire bolako boteriek zeu epe bai, ez da? Horrazpide bada hor boteriek ematen. Zeo zer, hau pasuek, 3. taulan lehenengo arrastoa, bidaiatzen dugunean agertzen da. Mapa. Herrimina. Ze poetiko, Lander, ondo. Paso. Zein tonutan abestu esango dizu. Beste alde batera, joan gara. Zerbait? Paso. Eskala. Bikain. Bueno. Bikain. Lauro, Itamar, Lander Xavier, zuentzat. Ez da oin horremen barkatzeko, Ia ba. Abesten eta, trebeak zarete? Eskerrak, proba isilik egin behar data, munizioak hartu lekuan, mesedez, Leire Katxalin bestaldean. Eta segi horrela, oso fina hasi gara. Lehenbiziko 3 kontzeptuak, denbora. Itxaron, Judoka. Eta orain hasi, bai. Judoka. Kimonua. Bai. Ondo. Sugia. Arraia. Bai, arraia. Arrazua. Kokodrilua. Ez. Txikia. Piraña. Bai. Ondo. Tximino bat. Untxia. Xagua. Xagua. Bai. Xagua eta katua. Tom eta Jerry. Xagua katua. Bai. Oso ondo. Txaperak ez dela moduko da, Oso ondo. Ze proba, Ederto, pirañan pelikuli gogoratzen zarie? Piraña batzuk, danaz-dan. Pero ez zurrak agirian utze ez da. Nik umetan ikuseten da, piraña ize beldur. Bueno, ondo, Ondo zuek. Bikain, 60 puntu! Gero esate dute badagoela piraña mota bat, sartzen omen da... Ah, bai? Bueno. Hori egize da? Egia da? Bai. Sartzen da zeratik. Txitxarro puntetik. Hori. Bai? Bueno, hace plana hori, Piraña Bueno. batean. Obeak okurritzen dezigu asko. Leire Katxalin hartu lekua, mesedez. Inizio batzuk esatera, ikustea esaterako. Maider Arkaitz, urduritu egin naiz pentsatzen txarekin nahi gaski. Piraña Hombre. eta txitxarro, hace pelikula hor. Denbora, ba. Eta hasi? Harriekin zu egin. Ba, bai. Piramidea. Faraoia. Momia. Bero. Esfingea. Izen bat. Nor? Tutankamon. Bai. Vale. Adan eta Eva. Adan eta Eva. Oso ondo! Oso ondo. Oso ondo. Zagarra eta pekatua eta saietxa eta... Dana. Eta Katxalin egia da, patua galana izan du, Tutankamonen Bai, badute airia. kapelaren zerbait, bai? Hau pasuek, 60, bikain. Esan dut,
Tutankamonen txapelaren zerbait. Egiptologian aditu ni. Tutankamonen txapela eta bar. Urrezku da, Bai, ez da? Urrezku da. Bai. Maia Arrakaiz, urrezko proba egiteko prest? Bai. Bega, hartu lekua. Lander Xavier, bestaldean. Itzultzailea gorputzaz nintzen. Demora. Lana banatu, txaron. Eta hasi. Giatu, kamioia, kotxea, mekanikaria, Bai, oso ondo. kamelua, Ez? Pero, dromedarioa. Vale. Lasterketa, Bai. lasterkaria eta publikoa. Lasterkaria, Animatzen duena. Bai, bai. Ondo. Oso ondo. Zer da, fanklub zarieia? Bai. Gaur bertan elkar Gaur, ezagututa. 5 minututan ja fanklub dituz. Venga, batxalo gaitza, biruro gaina, aukazuen! Haze giroa. Zer da, hau, Lander Xavier? Karismatikoak zarete, antza bai. Ai, orain dezurritu duzu igual. Lemusua zaretela eta karismatikoa. Zer da, hau, eroglifiko batzuk? Asmatu bai, ezta? Bai, dinot fanei jana emateko. Ba. Venga, guazen, lehenengoa denbora. Jatetxean jan ditut. Ekan, Bai? kaneloiak. Vale. Kan, eta lo daude, ioiek, kanelo-iak. Ire irudipena izan da edo Xavier pixka bat tristetu egin da landarek asmatu denez. Ez, asko postu. Bai, takit, Jonik azatu. Ia bigarna, denbora. Joko zaila da. Tubi. Bai, po. Po eskubi, eskubiko po. Vale, bestera batera. Pokerra. Pokerra. Vale, Xavier, Pokerra. Ondo. Markatuta zegoena behar genuen eskubikoa, edo okertuta zegoena po okerra. Hori da, pokerra, oso ondo? Erantzun momentuan zuzena zenik jakina bere, pokerra. Ba oso zuzena, 1 puntu. Pikain. Haupa! Leire eta Katxalin zain eroglifikoak nahi dituzte. Bai, ez da? Bai, bai. Bai, ikusten da, Lehenengoa, denpora. Tira, iezaiozu zaldiari. Brida, Bai? bridatik. Bai, oso ondo. Brida kale ikusten dugu, eta ez hori begaitxik ordezkatzen du. Brida eta tik. Adierazten digu, zein horrek, bridatik, bikain. Buruko zapiarekin ere pixka frida, kalo, eta dena tankerakoa gaur, Gaur nere eguna da. Hori. Epa, kontu zakoa banatu. Gaur da, Bigarrena, denpora. Dentan erosi dut. Fa? Mina. Bai? Mina. Minara. Min zer. Minak. Min zer. Min berde. Min. Lotua. Minak. Na bai, baina beste zer gehiago? Ikur hori, bestie? Migora. Bai? Migorana. Bai. Txaupa. Min ikusten duguna da igo na. Sodio igotzen, min igo na. Min igo na. Uf. Erraza, Ez? Bueno, baina ondo, 50 puntu. Zatitxuek egon dior. Bai, baina... Zatitxuek egon dior. Bueno, Maire Arkaitz, zer? Arkaitz, betorrekoak zorroztuta. Betabrakoekin ze ikustezu? Jendea minus. Lankideo, baina aztertu ditugu betorrekoak, ondo daude? Maire Arkaitz, zuek bota aukerak, guk lagundu alizateko, sorte hon. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Ondartzan harrapatu ditut. Karramarroak. Bikain! Bai! Carlos Sardiñano Carlosik ez, eta oiek Amarroak. Arkaitzen betorrekotatik ikusi du Maiderrek. Bai? Berari pasagarkizkia. Bai. Bigarren eroglifikoa, denpora. Streamerrak daude. A ber, Ran. Bai? An... Bai? Lauri. Bai? Maier? Han? Andorran. Vale. Han ikusten dugu donota
eta Charles Erregeak inglesez hitz egiten digunez, korrika egitari ran, Andorran, bikain. Zakua irabazizkero hemen, Bai. Zergak eta hori guztia, Egon puntu, ondo, maida lasait. Andorratik Lasartera, orain, salto, Ilaski? Zertako zu, Lasartetik? Zazpikitxo bat? Aitxeron, Oharra. Ah, Jo, zazpikirik ez bialdu niri, mesedez. Nire telefonora baten baino gehiago esan dut. Benetan? Bialdu mi luzera. Nire lagundanak eta ezagunek eta zazpikiak bialtzen, hori biti Ilaski hau, bialdu. Animatu, ikusi, bialdu mi luzera. Zazpikiak eta gustora jarriko ditugu. niri ez dut inork ezer bialtzen. Ez? Bueno, ondo, hortarakoa da, ez, bidali mi luzera, zazpikiak, onelakoak, oporita, behira. Zuri laikak eta jarraitzaileak Laikak niri eta ez, niri jarraitzaileak, zazpikiak, bakotxak Baina zer da hori, laikak eta jarraitzaileak, ez da? Zurelako kumiko xume baten. Dirua dagoen tokian. Dena dela, Lasarteko taberna batean, oporrak hartu dituzte Ilaski, eta Oso ondo. oporretara joaterako ja lerre egin egon dirantza. Ze begira nola idatzi duten, gazteleraz, oharrak, dio, disculpa, estamos cerrados por vacaciones, volvemos el 31 de enero. Vale. Eta euskaraz, barkatu, gara itzita oporrerak, urtarriaren 31an, itzulgo gara. Euskaltegira goaz eta bueltan ja, Maider Arkaitz, horrelako bitzultzaile izan da hemen. Bai, mesedez pasatu guri. Bai, eta? De balde ez? De balde. Ah, nola, ba. Ez, Bueno, ez, eskerrik asko bihatzeatik, Apa zuek, apa Bueno, lasarte. animo. bueno. Hori zer da? Hori zer da? Gaur egun, Bai. internetekin ere, bueno, ez, jendea kontratatu, noski, hortarako dago. Janik. Zaion bandera itera gatozu. Mutriku Ibarra, zoiz, Ondo? Bai. Bai. Ta, elegante? Bai. Bai, ta Ana ere bizek elegante, abesteko ondo? prest? Bai. Azera, gogoraziko dizuet. Mi luzeko esku, bai? Bale. Bat, bi, ta hiru. Lehen ere gauza bera esan diet, egite dute gaizki, baina dena gaizki. Ba. Orduan, emaitza ona da. Ondo. Esku honetan dago Beste bertsio bat. ondarea. Oso ondo. Oso ondo? Lander, Xavier, hasteko prest? Bai. Bazema. Lehenbiziko eskua. Saiatu egingo zara. Saiatu, ba. Zer da entzun dugun soinua? Erreka, dutxa, euria, urjauzia. Erreka. Ez. Dutxa. Ez da ere. Euria. Hori bai. Zerra. Bai. Zuzarata. Azu barguan, goxo. Bai. Bai. Ondo. Azken aldi zentzizelar rimoten dozta. Ara? Bai. Ba, lankideo gerne mesedez. Bueno, danak, azken aldi zen. Bai. Bai. Eurizepe, bai. Bale, Xavier! Zeman neurtzen zuen jatorrian Nektan Ebo bigarrenaren obeliskoak. Metro terdi, 3 metro terdi, 5 metro terdi, 8 metro terdi. Majue. Majue. 3 terdi. 3 terdi. Metro terdi. Boste tardi. Arkaitzen superlaguna. Hau ere ikasten da, edo? Ez. Hau Ez. sortea Ez. izan Ez. Ez. da. Ez. Ez, sortea izan da. Bueno. Hirugarrena. Zein da estimarketzen kantu honen izenburua? Maitatu bizitza, ahaztu lotxak, desegin, berregin. Aztu lotxak. Maitatu bizitza. Zutzaileok, Berregin. desegin daba? Baikor danok. Desegin. Desegin gero egiteko, ez da? Ah, ondo, ondo. Zein da, Irungo errukbi taldearen zelaia, Bidasoa, Playa Handi, Txingudi, Arandia. Txingudi. Playa handi. Oso ondo. Hori bai. Pagatzuk? Askatzeko aukera ere bai, saiatu egingo zara? Tio enuntziatuak. Bai. Baina ez zarete saiatuko. Nola esaten da, tximeleta derion, mitxiliteta, potxolota, txitxileta edo pirtxilotea?
Ze politxek tximeletak, Bai? Birtxilotea. Oso ondo. Erronka oso zaila, ala dio azalpenak. Saiatu egingo zara, enuntziatuak. Aurrera, bikote? Bai. Non dago Brooklyn museoa, Oslon, New Yorken, San Franciscon, Santiagon. New Yorken. Ondo, Oso ondo. Te batzuk? argigarriak, Ukitu. Ah, bai, hori ikusten da, bai. Bai, saiatuko gara. Zertan saiatu? Askatzen. Ah? Ozen? Ez ukitu mingain puntarekin ukondoa. Begiratu zenbat ikur dauden eta oso horrekin zerbait ikasi dugu. Bai, jabetu da, ondo. Mingarria izan da Lander momentua, hor dakozu, baina- hor dakozu. Asmatu, zer kendu dugu argazkitik? Bankua, farola, leioak edo zuhaitza? Lehioak. Orain bai. Eta puntua Venga, gainera. orain bai. Landerrek amore eman du, Xabier, lasai. Ez ukitu mingain puntarekin ukalondoa. Hori bai! Ezin da! Ezin da! Ez dakit? Endezienik, hau! Ezin da! Ja ba. Hori da kontua. Beti saiatu egiten da jendea, bai? Bai, Bai, saiatu. bai alda! Ez. Alda beste batena, hori bai. Horrela, nahi guzu bai. Bai, Eta beste aldera. bai, baina- dinot, igual ezin da biologikoki. Ea, ez dakit. mesez, lehiak guztiok, Ja, saia gaitezen. Ez. Bueno, vale. Batzu saiatu ere, ez ja. Publikoa saiatu da dira, Ja. mesez? Zuek azea zareteta, ez urbi guineak eta... Han bai, iristen da. Mira, hause da gure publikoa, haze maila. Etorri mesez, etorri zere, Bai, ez du bai! Bai! Vale. Vale. Vierneskoa. Komodina puntuak jokoa Leire Katxalin. Hilabete festa. Europako zein hiritan dago atera eta argazkia? Donostian, Parisen, Florentzian, Lyonen. Donostian. Errebotea? Parisen. Osondo? Polita, erekina, Bai. Ah, Leire Katxalin. Zer inguratzen dute Iruñeko harresiek? San Pedro auzoa, Alde Zarra, Txantrea auzoa, Gaztelu plaza. Alde zarra. Osondo. hemen? Entzun hau. Kanpoko guztia salbu gotortu naiz hauen artean. Ze ona, Buah. Ze eskutatu dugu Izaki Gardenak musika taldearen zuen eguzkia kantuan. Amets, hitza, zatitxu horretan, begirada, izara, izar. Izara. Kanpoko guztia salbu gotortu naiz izara hauen artean. Ona, Osondo. Beste bat, ia zer piztuten dan, bueno, ondo. Ze arkitektura estilotakoa da Eliza hau? Erromanikoa, ernesentista, gotikoa, barrokoa? Gotikoa. Barku horrekin, gotikoa, osondo? eta irateak eta... Bai, te. Atxotitza da, eskutatu duguna. Aurrera goaz, hilabete festarekin. Nork kaleratu zuen 2003an Crazy in Love kantua. Beyoncé, Destiny's Child, Katy Perry, Avril Lavigne. Beyoncé. A ber, zelan, Antxon. Horrela, La, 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 la. hori all the single day dut da, igual. Bai, beti da Beyoncé. Bueno, Bai. ondo, dena. Ondo. dena. Asmatu duzu ebitzat eta... Askatzeko aukera? Ba, beste galdera bat? Zein armadak erabili zituen tankeak lehen aldiz? Britainiarrak, Japoniarrak, Alemaniarrak, Estatu Batuarrak. Alemaniarrak. Ez? Maier Argaiz? Japoniarrak. Ez.
Estatu Batuarrak. Britainiarrak. R. Entzun. Eutsi jaski. Zer da entzun dugun soinua? Erreka, dutxa, euria, urjauzia. Dutxa. Osando? N. Bai, hilabete festa? Ikusten du? Edo beste bat? Beste galdera bat? Beste bat. Non dago Nafarroako museoa? Iruñean, Tuteran, Elizondon, Altsasun. Iruñan. Osondo. D. Leire Katxalin, lanien? Segatuko zadie? Bai. Venga. Martxoan maiazten bada, maiatzan martxotzen da. Ez da zuzena. Du. Ak. Badaude. Bale, beste bat. Nola esaten da jeloskorra bastanen? Zelentxua, gaizkentxua, jelontxua, ninintxua. Jelontxua. Zelentzua. Bai? Gaizkentxua. Kaskatzeko aukera, Saiatuko gara, a ber. Martxoak maiazten badu, maiatzak martxotzen du. Zuzena da? Oso ondo. Eta gure itzultzalea gortxe begira. Errebotearen zai, orain arte, Bai, Hau zuena da, Oso buena. osorik. Hasi ba. 2001ko Nafarroa oinezen mezua. Ze izen du Namibiako tribu honek? Amba, emba, imba, umba. Inba. Haupa Maider. 2001 ainatzen jaio ginen urtea. Ez, gu 2002koak gara. Bina? Jaio gabe geunden ez Larriagoa. Kalera. Nola zuen izena medikuntzaren aitatzat dugun greziarrak Sokrates, Platon, Hipokrates edo Perikles? Hipokrates. Oso ondo. Medikuri esango txegu zer da, hipokratikoa zelan da? Ona. Juramentua edo, Juramentu hori da. Bai, baita. Bai. Juramentu hipokratiko. Ondo. Zer da hori zehazki? Bueno, ez da momentu galdetzeko, bai. Jakineko nuke, bai. 50 puntu, kontu. Maider Arkaitz. Oibek eta Luciano, haze sasoia, Zea abeslari mota zen? Pavarotti, baxua, baritonoa, kontratenorra edo tenorra? Tenorra. Noski. Noski. Hori da. I. Eta horrela? Non gertatu zen 1789ko matxina da, ogiaren prezioak eragin zuena. Elgoibarren, Azpeitian, Azkoitian edo Bergaran. Bergaran. Errebotea. Azpeitin. Oso ondo. Da gero Parisen, Erre, iraultza. Bait ikustezu? Azpeitien Aitzindariak. hasi, Bai. eta... Saiatu etzarete ingo, ba? Lander Xavier? Ez da. Aurrera, Maider Arkaitz. Nola esaten zaio aluari Elgoibarren? Potxina, marrubitxoa, pomeloa edo potxorra. Oso ondo. Potxorra. Zuk badakizu da bestik, bai. Pomelotxu garratz. Bueno. Marrubitxoa hobeto. Bai, potxorra asko zabeto Arkaitzeko ondo. Publikoa urduri. 2001ko Nafarroa oinezen mezua, esan bezala, urte horretako Nafarroa oinezen leloa izan zen. Lodosa Sartagudan egin zen. Probatu nahi duzue? Ez, oraindik ez. Segi ba.
Iresbiderik ezin aurkitu inor. Hauetatik zein izan zen Napoka Iria musika taldeko abeslaria? Eneriz Furiak, Maite Arroita Jauregi, Miren Arbaitza edo Ines Osinaga? Miren Arbaiza. Ba, Oso ondo, apa Miren, musitxu edo alduko txago. Te! Honekin, probatzeko? Ez. Aleginik egingo. Lankideok, hau ere ez da egiten ja, Ilaskik esan du... Baitzi zein jonator, lasai. Vale. Batzutan. Ulertu dut horra dizinela. Bestela zingo nintzen bizi. Ados. Bito super lasai hon. Horrela egoten gara lasai. Zer da entzun dugun soinua? Erreka, dutxa, urjauzia edo tantak? Erreka. Urjauzia. Oso ondo, iguazu. Askatuko dugu. Benetan? Bueno, a ver, probatuko dugu. Ja ba. Herria da gorputza, hizkuntza bihotza. Ba, hori zuzena da. Irutik, iru komodin. Ba, markagailu bat. Lander Xavier, kalera botako zaitzuti benetan, Laron da berrogeita mar eta iru komodin bizkan. Leire Katxali, laron da berrogeita mar. Maider Arkaitz, 500. Komodin guztiak Lander eta Xavier rentzat. Ia zertatzen den, lehenengo errondaragoaz, zein da zuzena? 11 kontzeptu 8 dira zuzenak. Donostiako jazaldian abestu dute. Village People, Belako, AC/DC, Zetak, Ian McEwan, Gloria Gaynor, B.B. King, Jamie Cullum, Jean Reno, Iggy Pop, Nora Jones. Ian McEwan. Ez da musikaria. Idazlea da. Nora Jones. Garesti, baina etorri zen. Jamie Cullum. Hau ia urtero etortzen da. Leire Katxalin. B.B. King. 2011an. Village People. Etorri berria dira. Gloria Gaynor. 2016an izan zen. Guau, zederra, Maider Arkaitz. Iggy Pop. Kusalen jotzuen, bai. Belako. Oso ondo. Bai. Bat, zuzena. Bi okerrak, tabula guztia osatzeko aukera. Pentsan do, Maider Arkaitz. Jean Reno. Jean Reno, aktorea. Aktorea da. Leire eta Katxalin. Bat eta bat. Zetak. Oso ondo. Iazko gudan, ondo, horreita puntu. Garrantzitsuak oso, puntu horiek, Oso ondo. Bigarren errondaragoaz. BBK Lifeen jo dute. Florence and the Machine, M83, Chill Mafia, The Killers, Lenny Kravitz, Pet Shop Boys, Fleabag, Iron Maiden, Green Day, McConaughey, One Direction. The Killers. 2022an. Brandon. Flowers. Florence and the Machine. Horreko udan? Mundialak. Bai. Lander Xavier. Green Day. 2013an, aritu ziren. Pet Shop Boys. 22an hauek. Chill Mafia. Urte berean. Lenny Kravitz. Zeona. 2008an. Urtu. Urtu, Ahí está. Bueno. Fleabag. Hau, telesailo baten izena da? Bai. Gomendagarria oso. Maider, Arkaitz. M83. Oso ondo.
Komodina. Bai, noski. Iron Maiden, 2007an, 150 puntu, Lander Xavier. Eta Maider Arkaitz asmatu hau albada. 3. errondan EHZ jaialdean Euskal Herria zuzenearen jo dute. Mad, kristonak abia lamiak 8, alarma morea gozuan salsa, mugan, sutan bank, ada oda, mandarine. Gozuan salsa. Ondo. Bota. Mugan. Hostiarrak, ez dute segula jo, EHZ-tan. Zesan du? Alarma morea. Lamiak. Hauek ere. Ez dute bat segula jo bertan. Leire Gatxalin. Bat asmatu eta planto egin edo egin. Ez. Bota bat. Mad. Zuzena, ha? Nahi duzu aurrera egin edo? Nahikoa, kendu hau. Ba, 30 puntu zuentzat. Eta sutan bang zen podcasta baita. Me guztan pozegoena. Markagailuak 6 puntu Donostian. 620 Zubietan. Laudio Mendaro 510 puntu. Maider eta Arkaitz. Haze saio azera. Sofin aritu gara. Eta gero atzetik aurrera. Penatxue, bai. Ze pena. Egin dagoarekin pozik dena den? Bai, oso ondo pasa dugu. Bai, gero aipatu dugu, ez da, hor familia trama erraldoi bat zegoela atzean, baten ama bestearen pixukiaren kontra. Bueno. Horren guztiaren, areriotasun guztien gainetik esango dugu, ondo aritu zaretela hemen. Eroso, ator. Bai, eso gustara Arkaitz penatxue. Bai, bueno, horren ondo hasi gera, eta gero erregotekin azkenean, ba... Horren ere miluzeren bueltan jarraitzeko gure izango duzu, Eta senitarteko gehiago ere, gonbidatu. Ados? Eskerrik asko. Komodinen jabe bai, baina, ez gara, lasai pasa, Lander Xavier? Sufrituta? Iskani bai. Bueno, saria hobea izango da horrela, gehiago gozatuko dugu. Leire Gatxalin zuek ere. Larri gure. Oso parekatuta. Amaiera alde hau, azken taula osatuta hori bai, puntu gehiagorekin sailkatu. Lander Xavier, erantzuten lanak zuek orduan. Bai. Eta orain mila eski zer dator ba? Zer dator. Zer dator? Soka. Tira. Soka. Tira. Oga tira lagoaz. Denbora. Gipuzkoako zein herritan dago Txillida leku? Hernanin. Zuzen. Zein da 256-den errokarratua? 16. Noren bakarrizketa da futbolistok? Urrutxaga. Zoez Urrutxaga, bai. Zein da Eskoziako laku batean dagoen munstro ezagunena? Nes. Bai. Zein kirol disiplinatan da ezaguna Alex Morgan? Futbolean, bai. Zein da Ibaian gora arrautzak jartzera igotzen den itxasarraina? Amuarrina. Izokina. Nork egin zuen ezaguna Purple Rain abestia? Paso, Beatles. Prinsek, non bukatzen da Doneiakue bidea? Santiagon. Bai, Kompostelan. Zenbagarren mendean asmatu zen boligrafoa? Magos. Meretzi, zein telesaietan izan zen lehendakari Jose Ramon Soroiz? Jaunta jabe. Bai. Nolako angelua da 90 gradu baino gutxiago baditu? Zorrotza. Ondo. Zer dira euren artean Iker eta Eneko Pou? Anaiak. Zein da Groenlandiako dirua? Euroa. Koroa Danimarkarra. Zein hiritik atera zituen arratoiak Amelingo txirulariak? Berlinetik. Amelindik, ze pilota modalitatetan jokatu zuen Koteto Ezkurrak? Pelota. Erremontean, hemen bilera bat bostetan hasten bada eta 10 minutu irauten badu, zenbat iraungo duten Tenerifen? 10. Bai. Zein mendetan hasi zen margotzen Pablo Picasso? 20. 19. Zer dira zatarra eta itxusia hitzak haien artean? Sinonimuk. Ondo. Zein mendilerrotan dago Aitxuri mendia? Irenotan. Aizkorrin, ze kiroletan irabazi dezakezutei bizkopa? Tenisean. Nola zuen izena Erazunen Jauna eleberriko pertsonaiak aiztoak? Paso. Sauron, zer jantziko duzu sukaldean aritzean ez zikintzeko? Andarra. Bai.
Noren aurka egin zuen Jose Mari Olaza Gaztia aizkolariak bere lehen apustua? Paso. Jose Etxebesteren kontra Bizkaiko zein herritan dago aritz sakratua? Gernikan. Ondo. Zein hizkuntza itzultzen du ingelesera Elizabeth Macklin estatubatuarrak? Euskara. Bai. Batzuen ustez, ze ekarri ohi du aldamioa azpitik igarotzeak? Zoze txarra. Ondo. Zenbat denboraldi ditu Lost telesailak? 8. 6. Zein astegunetan ez da emititzen miluze? Ostiraletan. Ondo. Bidasoa ibaiak Gipuzkoa, Nafarroa garaia eta beste zein lurralde ukitzen ditu? Lapurdi. Ondo. Zenbat aurpegi ditu heptaedroak? 7. 7. 80 aurrera zein urtetan emititu zen Aze Parea euskal telesaila? 88. 84. Zenbat da 73 berrogeita 5 gehi 6? 2. 24. Ze artista estatubatuarren jaiotza izena da Norma Jean Mortenson, Marilyn Monroe? Eizuet! Ze soka dira, beti? Batzuk eta bestiek. Hau izan da, soka, soka, soka! Soka, soka, soka! Joder! Benetan, Lander Xavier! Seguragoa. Oso utxe egin duzue, etzanien utxe egin behar, azkar biledanien soka. Ze moduz? Ondo. Ondo. Penaz, Hobeto nahi. finala, Ara, urrengoan. nahi dutelako, Zure golak urrenguen, ez duen ondo funtzionatzen. ia, urrengorak usten dugun. Haupa! Bere Katalin! Haze eguna gaurkoa finalera heltzeko. Ilaskiren bola magikoak hitz egin baitu. Jazertzen du. Esan dugu, zakua gaur banatu egingo da. Nor gezakigu, bueno, Leiriak eta Katalinek. Zuek prest? Oen gure esku. Zuen esku, bai, dirua ere ala balego gaizki ez, eh? Gaur, jokoan, 89.000 €. Hori guztia eskutan. Eta eurek txaloka, eskutan ez. Eurek onenak. Bai, oso Bai. ondo, Mutriku Ibarra, hau Haupa zuek, zuek! Bai. Etxakoei deialdia gurekin bat egiteko ez galdu hau, 90.000 euro irabazitxe Leire Katalin, bueno, apurtxuet, erretiratu. Bai, nik estedentzia segituko. Bai, ez da. Nik, erakutsiko nuke botereak ditu dela, da igual pitonisa edo Gure amonak, sartu. ez da dentzuen estelentzia. Estedentzia. Hori, Hori. estelentzia beharrean, estelentzia. Perfecto. Eta, esate baterako irakurri egingo genuke. Bai, ez da? Bai. Bazarie zale, bereziki, generoren bat? Ipuin zale, poesia zale, novela zale? Azken boladan aur literatura asko. Baina holan bereziki, holan guztari irakurtzen zuen zer? Bueno, historikuk eta hola ostan zizkit. Erto? Novelei buruz hitz egingo dugulako. Saiakerak, ipuinak. Hemen denetarik agertuko da, poema liburuak. Baina novelak dira? Garrantzitsua, hori da jakin nahi duguna. Hain zuzen be, zordeon Leire Katalin. Euskaraz, novela bakarra idatzi dute. Denbora. Gotzon Barandiaran. Bai. Goiatze Labandigar. Jon Mirande. Eider Rodríguez. Lourdes Soñederra. Iban Zaldua. Uxua Paola Sanz. Josu Landa. Daniel Esarri Ugarte. Maian Etxoperena. Joseba Sari Hernandia. Egiaztatu egingo dugu. Idazle ezagunak liburu asko dituztenak batzuk, baina novelei buruz ari gara, sei, akats. Euskaraz novela bakarra idatzi dute. Sei akats. Zein goituko bat hor da. Daniel Esarri. Ez da idarrez. Goiatze horrek dituzte bat. Maik bai. Venga. Venga, vale, bueno. Igual, Jon Miranda.
denpora amaitzera doa. Leire Katxalin, 11koak kokatu eta gero urrezko galdera. Argitaletxei buruz galdetuko dizuet, nobelak erein argitaletxearekin plazaratu dituzte bik denbora. Ereinekin. Ez dakit zein, ez dakit zein, batut nahi zuna. Aukeratu bat? Hacemos... Gaizki. Idazle ezagunak bai... Bai, baina, karo, bat, bi... Ipuingile asko ikusten du nik hemen, tarteka nobelak ere dituztenak... Lourdes Oñederra, ez eskoremuan utzi dugu. Nobela bakarra baino gehiago, kasu honetan. 89an eta emakumeari sugeak esan zion izenekoa, eta 2013an Intemperies, babes bila. Maian Etxeperena, bai? Ez eskoremuan. Honek ere bi ditu eta, ene baitan bizi da, eta ez erran inori. Joseba Sarrion handia. Ez eskoremuan, nobela bakarra baino gehiagorekin. Bai? Beste birekin hau, lagun izoztua eta jolosala izango da nobelak. Horrek nobela bizek idazteko, 7 bizitza behar ditugu beste danok. Iban Zaldua. Bai. Eremuan, zuzena da? Asko idatzi du, Zalduak, baina novela bakarra du euskaraz, Euskaldun guztion aberria izenekoa. Bere bilbidea ez zuen euskaraz hasi, 25 urte ja, Iban Zalduak euskaraz idazten duela ipuingintzan ezinbesteko erreferentziatako bat. Bitu beste ipuingile bat, Uxue Apaolaza. Bai esko eremuan utzi dugu, novela batekin. Bai? Novela bakarra du argitaratua, bai, Mea Culpa izenekoa. Josu Landa. Bai, zuzena da? Oso ondo, 2002an plazaratutako Odolbildua du novela bakarra. Beste idazle handi bat, ezinbestekoa. Eider Rodríguez. Ipuinak bai, ipuin liburu zoragarriak. Novelak be bai. Bakarra edo gehiago. Bakarra baino gehiago jarri diegu ez eskoremuan utzi diguta. Eider Rodríguez, zuzena da? Ez da zuzena eta hortxe, akatsak. Azken liburua da novela bat, Eraikuntzarako materiala. Hori da. Jon Mirandek ere bakarra, aur besoetakoa, Oiartzabal Handibarrena bekatua izenekoa, bakarra honek ere, eta azken bi akatsak, Gotzon Barandiaranek bi ditu, errotiketak idariaren okerra, baita Danele Sarriuartek ere, erraiak eta Azala erre izenekoak. Bestelako liburuak ere bat ustelako guztiak. Novelak. Urrezko galderan galdetu dugu, novelak erein argitaletxearekin argitaratu dituzte bik, 150 euro ditugu. Leire Katxalin, eta badaki guzter den etorri eta urrezko galdera irabazi. Gaur beste bat. Ja, horrez. Goiatz Labandibar. Esan dugu, bere azken liburua bekatua dela, novela, bere lehen novela, erein argitaletxearekin? Halaxe da bai, iaz argitaratua, ereinen. Zalantzak? Bai, pila. Irakurrita? Maianeren libururik? Erein, argitaletxea izango balitz, 1000 euro. Leire, Katxalin. Erantzun zuzena da? Maian Etxeperena? Lourdes Oñederra zen elkarrekin. Maianek liburuak elkarrekin. Ez du asmatu aiazkiren bolak, baina 150 euroak, zuena dira.
Eta zeki erein da, erein. Ez du asmatu baina jarraitu hortan, iritsiko da dikote. Jarraituko dugu, geure, bueno,